orain ere marrazten dut, naiz eta ume bat ez izan. Kontsesiozko esaldia, naiz eta jokatu gabeko aditzekin. Aupa lagunok, ondo zabiltzate? Saio honetan zerbait gertatzen edo egiten denean oztopo edo eragozpenak adierazten ikasiko duzu. Niri, adibidez, dantza ikustea asko gustatzen zait. Baina, ni naiz eta asko saiatu, ez naiz inoiz dantzari ona izango. Denok ez dugu, gauza guztietarako balio. Ikusi bideo zati hau. Pellok eta Olaiak Aizea Salazar artistarekin hitz egin dute. Artista galanta. Noiz hasi zinen marrazten? Umetan, mundu guztia bezala. Kontua da orain ere marrazten dudala, naiz eta ez ume bat izan. Arrazoi duzu. Naiz eta egitura erabiltzen dugunean, kontzesiozko esaldiak erabiltzen ari gara. Horrelako esaldietan, menpeko esaldiak oztopo edo eragozpen bat adierazten du, baina esaldi nagusian esaten dena bete egiten da. Argiago ikusiko dugu adibide baten bidez. Naiz eta diru gutxi eduki, etxe eder bat erostea lortu dut. Menpeko esaldia da, naiz eta diru gutxi eduki. Kasu honetan, etxe eder bat erosteko eragozpen bat da diru gutxi edukitzea. Baina, hala ere, bete egiten da esaldi nagusian adierazten dena. Etxe eder bat erostea lortu dut. Naiz eta egitura esaldiaren hasieran jartzen da, eta jokatu gabeko aditzekin honela erabiltzen da. Jokatu gabeko aditzak dira formarik erabilienak. Kasu hauetan, aditza partizipioan emango dugu. Naiz eta jarriko dugu lehenengo, eta ondoren eragozpena adieraziko dugu. Aditza partizipioan jarrita. Ikus adibide hauek. Naiz eta oporretan egon, lan batzuk egin behar ditut. Naiz eta sukarra eduki, kalera irtengo naiz. Eta nola osatuko ditugu ezezko perpausak. Forma jokatu gabeetan ez partikula partizipioaren aurretik edo atzetik jartzen da. Ikus adibide hauek. Orain ere marrazten dut, naiz eta ume bat ez izan, edo izan ez. Osatu esaldi hauek. Naiz eta oporretan egon, lan batzuk egin behar ditut. Naiz eta sukarra eduki, kalera irtengo naiz. Zein da zuzena? Naiz eta diru asko izatea, ez dut autorik erosiko, ala naiz eta diru asko izan, ez dut autorik erosiko. Naiz eta diru asko izan, ez dut autorik erosiko. Zein da zuzena? Orain ere marrazten dut, naiz eta ume bat ez izan, ala orain ere marrazten dut, naiz eta ume bat izan ez. Biak dira zuzenak. Kontzesiozko baiezko esaldiak, naiz eta jokatu gabeko aditzekin. Kontzesiozko ezezko esaldiak, naiz eta jokatu gabeko aditzekin. Agur eta segi aurrera.